Bika storen deitzen naiz, berrogei urte ditut, sortzez usta iztara naiz eta gaur egun Baionan bizi. Ikusita ikasi 2008 batean sortu nuen, Euskara erakasteko proposamen berriak egiteko asmoz, eta konkretuki astero lantegietara noa, Euskara irakastera lanbide ziketa dispositiboen bidez. Nire helburua biziki simplea da, azkenean, Euskal Herrian lan eta bizitzea da. Gero ere, Euskaraz lan egitea biziki garrantzitsua da enetzat, hortarako naturai duritu zitzaidan bai Euskarari zertifikazioa aurkeztea. Nire enpresaren berri ardezak ezue gure web horri aldean, ikusitaikasi.com edo nire LinkedIn perfilaren bidez. Adio!